Finala Jaun Andreok, sake gaiztoa oso, errezko bikaina. Boleaz Juan. Deja da arroa. Hori hobea. Aires biak. Orain txokoan luzen Aibarriolak eta pasatu egin da. Juan Martínez de Irujo lehenbiziko Irujoren sakea. Barrura egin duera bat pilota horrek. Era manabele. Ezkerzea Rairujo. Barruan. Ormabiak. Arki hor, eh? Botor, eh? Ongi abelere. Txokoan, ez nahi bezain txokoan ere Ormabikoa ezkerrez abelek. Txokoan deja da ezker Ormaio eta irten da, baina hiru jokera materik ez du izan. Bat eta bi Leitzarraren. Zate, bizia oso, eraman hiru jok. Ezker zeharra kanpora. Egi egi irekigu. Ibero harrak. Bueno, la verdad es que aquí también se disfruta por lo menos del ambiente y del espectáculo, ¿no? Gracias. Vale. Ikusi alduzu ezer egin duen orain Irujok. Sakea pasazioa, baina oso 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 nabarmen. Eta ale ere sartu eginda. Lehen ikusi du, eh? Bai, bai, lehen ere ikusi izan dugu, baina oraingo hau oso urrutitik, eh? Oso urrutitik. Konfianza ikeragarri da duen sinalea, eh? Bai, dez, eh? Nuzatu, bost kuadron. Bai, hori ze. Urrungo hau, okarra hau, izango epata, eh? Bai, dez hartu, harri garri, eh? Ederki ireki du Abelek eta tanto, lehen biziko aldiz orentxe, aurretik, Abel Barriola. Luzegia. Gurutzatua, jaso Irujo. Txokotik txokora indartzu, azte pilota eramantuen Irujo. Txokoan berriz ere, hori ere jaso. Ormabiko orain igerri. Eta azkenean, Irujo bera galdu du, zabaletik zabalera nahi zuen. Azte tantoa jokatu duten, eta ze pilota eraman ditu Irujo. Doktorea izan dute, abeleko. Ez zin izango hori eraman. Bost eta bi! Martínez de Irujo. Oraingoan eskuiz eramateko moduan, baina ez. Barriola beste sake bat, gaiztoa benetan, errestoa bikaina. Sotamano Irujo, Abel Airez. Deja da, kaskarra. Ederki Abel. Deja da, kaskarra izan da benetan. Irujorena, etenaldi eskatu du. Irujoren botilleroa, gaita. Handiar duena, Abel Barriola, atera usake, azpi-azpitik. Eraman. Irujo. Airearen bila. Ezker zeharra bikaina eta tanto. Hor bai, indartzu. Eta gero, zazpi tanto. Egin ditu jarraian Abelek. Sake horri erantzun aparta eman dio. Earki Abel. Suerte pixka bat ere izan duela, zabaleratu egin nahi zuen, baina lauan pumpa. Bizia bai, erdira, eraman Irujok.
Txokotik txokora edarki abelek eta tanto. Gora joan zaio, iru jori. Baile behaldo abitu eta inde pelota horrela. Baina arte behintzat. Sake hau luzegia. Gurutzatua, eraman iru jok edarki. Luze, luze. Ireki abelek. Ezkerra irez irujo. Horma biak, barruan, eta tanto. Asko arriskatu du. Asko arriskatu du. Larri, larri. Egun da bigarrena irujoren sake hori, luzegia. Zabalera, ez du oraindik sakerik atera. Sake gaiztoa oso, ez zineutxi abelek. Ezpitik, txoste eta tanto. Eunda, amazortzik. Gaiztoa oso, primeran erantzun dio abelek. Arro eta luze, irujok. Ireki, abelen tejada. Txokoan irujok ere. Airez nola baitera man, Barriola. Oso tanto bizi hau, eh? Oso bizi hon bat zaitut, eh? Gaizki. Eta iru jo, txokoa mutzen nahi izan du, gaizki ordea, amar eta sei. Ankasartzea asko ikin nahi du. Gaiztoa oso, eta tanto. Lan erdiak egin ditu dagoeneko Barriola. Luzegi hau. Azpitik oso gurutzatua, ongi eutxi dio irujok. Erki Barriola. Irujo. Egurrean orain. Airearen bila, ez da oso aukerakoa ongi ireki duala ere. Eta tantoa Barriolaren zat, ederki bildu du. Primera bildu du zabal-zabaletik. Eta iru jok dozaurretik da. Gaiztoa oso eraman iru jok. Eta iru joren keinu hori etzai bat ere gustatu. Lepo, orain berriz, lepo ari heltzen dio. Ez tanken sakea. Haze errestoa, ikaragarria benetan pasa izan hori, ez? Ez, baina ikaragarri. Baina ez duen asko behar, eh? Benetan, harritzeko izan da Barriolaren errestoa. Baita ezkerka da hori ere, ederra benetan. Seiter ditik, Abel, airearen bila irujo, bebetik sartu behar. Ireki Abelek, goleaz bildu irujok. Zoragarria Abelen tanto hau. Motz motzean nola ireki du. Benetan ederra, zerolako tantoa jokatu du. Harrigarri, bai. Ateatzen, bai. Iru jori ez bezala? Bai, bai. Iru jori berriz, asiratik berriz, gauze etzaizko gatea. Kaldik eta gehiletan etzaizki ez dik asmoatu. Hor pilota biurria zen, eh? Ezker hormatik irtendakoa eta nola ireki duen motz-motzean, txaparen gainean ikustekoa izan da. Amairu eta zazpi, Jaun Andreok. Atera du Abelek. Eta ez zin eraman irujo. Amalau eta zazpi aldea gero eta undiagoa da. Eunda. Azpi, azpitik falta. Laburregia izan da Barriolaren ondarsakea. Atera du. Eta ez zin eraman Abelek. Etzei, obaka izkirten. Eramate. Eta gauze zaitan jartzen zaizkio lehen, oaindik gehiago jokatzen pelotari, eh? Gantxoa! Abelek txokora! Horain gonetan aurretik jokaldi askotan izan du suertea, orain ere ez dakit irekitzera ez ote den joan den sake hau.